Gortzeko kainene musika, lanbarriarekin datoz, eibartarrak, Enrique Zuazoa, zeure herrikidiek. Bai, ezaguna gainera. Ezagunak, herrizen dibiltzen dienak. Barrak, ez? Bai, lagunek guriek, esango be, bai? Erto zeure moduen. Bai. Arratxaldeon. Gure kalekuak, bai. Enrique Zuazoa, matematikan aditu, matematikalaria zara, ikertzaile bebe esango, eta asko dakizu, Enrique, herrian lan egiteaz dugun arazo, ez? Bueno, ni Eibarren jaio nintzen, eta badakizu Eibar dala nolabait eredu, ez? Tailarrak sortzearen amorro horretan. Eta bai, estatistikak erakurtzen ditugunean, egunero, jentearen ardura nagusia Euskal Herrian gaur egun omen da langabezia. Eta gehien bat gazteena, ez? Batzuk bagoaz adinean gora, baina ikuste ditugu atzetik datozen gazteak agian zailtasunak izango dituztela. Eta orduan, nik zelan sinesten dudan nolabait horretan ere ekuazio hori ebazteko orduan matematika oso beharrezkoa dela, pentsatu nuen konbidatu berezi bat behar genuela gauza horiek korapilo hori askatzeko, ez? Eta esan egin, konbidatu berezi bat ekarrizu. Bai. Tontxu Campos, arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta aurkezpena betiko moduen zeure konture. Tontxu Campos, Barakaldon jaioa, ez da horren beste denbora hortaz, Deusto Unibertsitateko ekonomian doktorea, bertako irakaslea ere bai, hainbat ardura izandakoa da, Bizkaiko Foru Aldundian, azkenengo Ibarretxeren gobernuan Euskal Jaurlaritzako sailburua, hezkuntza sailburua, eta gaur egun Deustoko ekintzailetza zentroko arduraduna da, eta bertan badukate olako txoko oso polibat, izen polibatekin gainera Deustokabi deitzen dena, ez? Eta, pixka bat deitu nuen Tontxu, kabi hortaz hitz egiten, galdera hauei erantzuna topatzen laguntzen zigun. Hori da, Deustokabira joango garralako berehala, besteak beste hezkuntzari buruz, Tontxu asko dakizu, zenbat aldatu dan, esango dugu, denpora gitxian bebai, eta gaur egun gaztiek beharko dute unibertsitatearen aldetik, esango dugu, kasu honetan, unibertsitatean zabiltzarako, baina administrazioaren aldetik esango dugu bebai, bertan ibildako ezaralako, instituzioan aldetik, bestelako bultzada bat eta txipaldaketa gizarte osoak bebai, gazte hauek behar dutelako lan egin, gazte hauek behar dutelako etorkizuna izan, gazte hauek badutelako jakintza asko eta kudeatu behar dalako hori. Hori gabe ez da egongo gizarterik gure etorkizunean. Beraz, oso garrantzizko ekimena dugu honako hau. Azkenengo urtetan asko hobetu da irakaskuntza, profesionalizazioaren aldetik eta balioen aldetik, alde batetik gauzak konkretuagoak eta praktikoagoak egiten saiatu gara, ikasleek ez dute jakin behar bakarrik zer den, baizik eta nola egiten den. Ez dute jakin behar bakarrik nolako den bizikleta, baizik eta jakin behar dutela bizikletan ibiltzen. Eta gero, saiatzen gara zertarako hori, ez? Gizarte hobeago bat egiteko, hor balioak eta jokabideak eta zerratik diren garrantzitsuak ere bai. Eta gero, Enrique esaten zuen, ez da, lan egiteko modua, gazteak etorkizuna bilatzerako orduan, parametroak aldatu egin dira, azken urteetan. Esango dugu lehen, lan batera joaten ginen, sortuta zegoen lan batera, eta kasunetan esaten digute, eta esaten diete gaztei, lana espadago sortu egin beharko da. Hori nola ulertu behar da, ekintzaile izatea nola ulertu behar da. Hori, Enrikeren hizkuntzaren arabera bada aldagai bat, ez? Baina nik uste ekintzaile izan behar gara krisi garaian eta baita ere hazkunde garaian. Ezin dugu pentsatu bakarrik ona dela ekintzailetza krisi garaian, krisia desagertzen denean, ekintzailetza desagertzen da. Hori pasatu zitzaigun. Gu 2008an osoko enpleguarekin geunden. Kakotzartean importatzen, barkatu hizkuntzagatik, importatzen ari ginen jendea. Orduan, klaro, garai honenetan ekintzailetza ez bada ona, gero krisia datorrenean ez daukagula ekintzailerik konturatzen gara. Orduan, ekintzailetza ona da gizartearen bilakaerarako. Oain ikusten gaituzte, Hego Ameriketan, hain zuzen ere ekintzaile batzuk, berritzaile batzuk, garatu dutelako sistema bat ikusita o ikusi alizateko, ez? Orduan, hori behar dugu, gizarte aurra joan dadin.
Garai hontan, are gehiago, guk unibertsitatetik hola ulertzen dugu, horregatik sartzen gara nolabait eremu hauetan, 3. misioa hitz egin genezake, baina gure konpromisoa da gizartearekiko momentu bakoitzean eta momentu horotan bere erronka nagusiei halako laguntza bat ematea, eta kasu honetan bada. Gizarteko erronka da, erronka horreri kasu egin behar diegu, esango dugu, unibertsitateak tresnak jarri behar ditu horretarako, guretzat zaila badan, ekintzaile izatea, 23, 22, 21 urteko pertsona batentzat zailago izango dalako. Edo errezagoa gian, ez? Edo errezagoa gian. Bueno, nik esango nuke, alde batetik, ez dakigunez, ez dakitenez, zer egin dezaketen eta zerrez, hildo horretatik ausartagoak izaten dira, ez? Bestetik zaila da, ezin dozu ezin dozu ezer martxan jarri, ez badakizu horretaz. Beraz, nik ez dakit batzuetan gazteingan usten ditugun ardura batzuk ondo usten ditugun ala ez. Beste kontu bada, nik hori esaten diet, guk askotan mugak ikusten ditugun tokietan eurek aukerak ikusten dituztela. Bueno, ondo. Eta hildo horretatik... Esan du, Tontxuk, Enrique, gaur eguneko gaztiek bizikleta zer da jakin behar dute, baina bizikletan ibiltzen bebai. Eta hobeto gainera egiten, badakizien bebai. Noski baietz, eta bizikletaen berrikuntza ez, norantza, zer nolako izango den, amendik horretan, bazabiltzelako zu bebai. Bai. Danadala nik, ados nago Tontxurekin, nik gazteengan konfidantza dut, ze azken batean, nik adibidez gure arloan ikusi ditudan arrakasta apurrak, beti azkenean erreflexioa izan da lortu genuen ez genekielako ezinezkoa zela, ez? Orduan oso importantea da hori gazteek ausardia eta ilusio hori izatea eta mantentzea, baina bai egia da gaur egun nik benetan ikusten dudanean, esaten zaienean gazteei, bueno, ekimen berriak jorratu behar dituzue, baina danetik horren beste dago, ez? Munduan hartzen dozu edozein ordenagailu edozein telefono dauden horren beste programa eta software eta tresneriarekin, baina Tontxuk esaten dira, hala ere, oraindik ere baita hemen Euskal Herrian ere badugula jente gaztea gaitasuna izan duena hor txokoa topa, zuloa aurkitu, inok ikusten ez zituen zuloak aurkitu eta bete gainera, ez, arrakasta handiz. Nik uste du gure herri hontan hor kalean ideiak deitzen diren horiek asko dituztela. Eta aurrera egiteko gogoak ere bai, falta zaiena nire ustez da dirua eta diru pribatua. Guk alderatzen dugunean geure burua estatu batuetako egoerarekin, ez da gazte txarragoak ditugula. Desde luego, administrazio, Amerikarrak ez du ematen diru laguntza hundirik. Dagoena zer da, diru pribatua arriskatzen duena ideia horietan. Hemen horixe falta zaigu. Gaztek denetik dago. Hori lantzi ez da, inbertsio moduan. Ze dirua badaukagu gure gizartean. Kontua da, ez gaudela ohituta zenbaki gorritan ibiltzen diren proiektuetan inbertitzea. Nik hemen esango nuke lehenago komentatu dugu, kasu izateagatik, nabarmena izateagatik, ziur aski WhatsApp izeneko enpresa bat hemen etzen ateako. Hauek ez dute dirurik egiten. Hauek ibiltzen dira galerekin sortu zutenetik. Hau da, Facebookerako galerak eramaten dizkion enpresa bakarra. Eta hor, batzuk inbertitu dute, diru aterako dutelakoan esperantzarekin. Bitartean, handaude, ez dakit orain, 60 ingeniari lanean. Eta gazte batzuk, ideia hori izan zuten eta aurrera eraman zuten. Horixe hemen komplikatuagoa da nire ustez. Nola ulertu behar dugu Deustokabean egiten zuien lana esaten gabiltzelako, hautan hori datorkigulako, nahi buruz berbetan gabiltzen nien, agian zientzietako karrerei buruz ari garala, gero nortzu parte hartzen daude, ikaskuntza edozein zientziatarako da,
Bueno, gure kasuan egia da Deustuko historia ikusita, lehendabiziko negozio eskola, lehendabiziko informatikako eskola, Espainiko erreinuan, ezta? Eta orduan horrek baldintzatzen gaitu oraindik, ez? Baina egia esan, badaude beste arlo sozialeko beste proiektu batzuk hori bai. Gaur egungo momentuan informazio eta komunikazio teknologiarik gabe zaila da aurrera egitea. Kazetariek ere matematika ikasi behar dute, ez? Kazetariek matematika ikasi behar dute. Bueno, horixe da porrota, betu, inbertsoaren dagoen arazoa da, ez dakitela euren kartera, euren inbertsioen zorroa ondo kudeatzen. Jakingo balut eta garatuko balute alako algoritmo bat esanez, hauetan inbertitu behar dugu, jakinda ere alako galerak izango ditugula, baina batean edo irabazita estaliko ditugu galerak eta gaina irabaziko genuke dirua, hor dago zea bat. Eta beste kontu bat, matematikekin lotuta, klaro, gure ekintzaileek ez dute, lehenago esan dudan moduan, ideien problema. Daukaten problema da, gizartea, beti merkatua, ez dut erabili nahi izan, baina gizartea, merkatua, konsumitzailea, erabiltzailea, irakurtzen jakitea, eta hor matematika daude, lehenago estadistika esan duzu, eta horiek zenbat diren ere neurtzea. Zekau, zure ametsari eustea oso garrantzitsua da, baina zure ametsa ez baduzu bihurtzen besteen amets, ez da zorrakastarik. Gogoeta oso interesgarri eruditu zait, orekarena ekonomian kasunetan, edo etorkizunari begira kasunetan, kulturan esate baterako horren aldekoa naizelako ni, telebista publiko baten horren aldekoa naizelako ni, gauza batzutan inbertitu behar duzu, arrakasta duena, horrek finantziatzeko beste gauza batzuk. Ez que horregatik esaten nuen, oain ja ez gara gogoratzen ongizatearen estatuarekin, baina hori eta aberastazuna modu orekatu batean banatzeko aberastazuna egon behar da. Orduan, horregatik esaten nuen, hazkunde garaietan ere ekintzailetza garrantzitsua da. Dana dela ekintzailetza ematen du, esaten duzunagatik nahiko gai konplexua da eta ekintza konplexuak dira izatez, beraz ez dira bakarkako lanak. Ematen du talde bat osotu behar duzula. Zegain, euki behar duzu ideia, ilusioa, dirua erakartzeko gaitasuna, administrazioa konbentzitzeko ere, kapazitate pixka bat, da gero jakin behar duzu informatika, estatistika, ekonomia, legeak, ez da persona batek egiteko moduko kontua, ez? Hain zuzen ere, arrazoi osoa duzu. Ekintzaileak ez dira superremakume edo supergizonak ezin dira izan. Egongo da baten bat, gure historian zehar eta gure gizartean ere bai. Baina ekintzailetza taldean egiten da, taldeka egiten da, sekretua da, denetan jakitea ez dagoenez, topatu behar duzu, talde zea bat, eta hor, ez dakit esan dezakedan, baina komunikabidetan normalean beti aipatzen da pertsona bat, agian liderra, bozeramailea dena delakoa, bea balitz ekintzaile bakarra. Eta oso gutxitan da olakorik, eta gure gizartean eta gure mende honetan nik uste gero eta zailagoa dela. Egiten duzuen lanien esan dugu hasierako pausu horietan lagundu, etorkizuneko enpresak sortzeko irizpideak emon, zein zutie momenturi gozoenak? Tontxu, noiz esaten zuie, Josema merezi dagoen honek lanak, eta zein zutie zailtasun handizenak? Beira, oain zitiz eta zitiak eta ekonomi dagoen kongresu honetan, oain Bilbon ospatzen ari dena, akreditazioa egiten du gure Deustokabin dagoen enpresa batek, ez? Eta olako batean egin zuenean galdetu zioten, hau da, teknologia alemaniarra. Eta haiek erantzun zuten, bai, Deuston garatutako teknologia alemaniarra. Orduan, hortxe, konturatzen zara, jendeak baloratzen duela, hemendik oso hurbil egindako proiektu bat, eta hor,
hortxe, olako momentuetan, ez? Edo banketxe batera, soazenean, finanziazio bila, eta esate dutenean. Bai, hemen benetan dago proiektu bat, begiratuko dugu nola finantzatu. Daukasun esperientzia anata gero, aholku txiki bat emotekutan, eslogan bat izango balitz, zuek egiten duzuena, zein da animatzeko erabiltzen zuena, edo zein da egiten duzuen aholku esan zulako momentu baten bebai, jendeak zenbaki gorrietan ez du inbertitzen. Agian beldurrek ez izatea horreri bebai, ez da? Claro, ez izatea erorita altxatzeko gaitasun hori promozionatzi ez daukaguna? Nik esaten didana da, ametxei eutxi behar dietela. Eta erronka dela, lehenago esan du beste modu batean, ilusio horiek besteen ilusio ere bihurtu. Eta hortxe dago erronka eta arrakasta. Eta ahal, bueno, oain gure Obama maitea dijoala, ba aldutela, aldute. Bakarka ez, taldeka bai. Lana egin behar dute. Eta laguntza behar izan ezkero, emailtxo bat, ez? Bai, guk galdetzea detenean guk egiten dugun, guk denetik egiten dugu. Ahal dugun guztia. Batzuetan da gure sareko adituei aurkeztu, bestetan da eurekin joan, bestetan eurekin eztabaidatu negozio eredua, bestetan negozio plana, finanziazioen bila. Eta badago honetarako herrialde eredu bezala hartu genezaken gure tamaina kontutan izatni, gure izakera berezia kontutan izatni, badaukagu guk jarraitzeko moduko eredu bat edo? Nik horretan ez du sinesten. Ekosistemak daude. Eta ekosistemak ezin dira klonatu. Guk ekarri dezakegu tigre bat ona. Baina ez da ugalduko. Osea, biziko da, baina ez da ugalduko. Bueno, tigre bi beharko liratik horretarako. Bai, tigreak, bai, bikotea. Baina, klaro, orduan, egin behar duguna da, bai, ikasi bai, nunai, guk gure kasuan deustoren zentroa montatu genuenean, fijatu ginen maitin. Ingenieritza, negozio eskola, zentru bakarra unibertsitate osorako, Stanforden esaterako, beste aldean, bai ingenieritza fakultateak eta bai enpresako fakultatea batzeukaten euren programa berezia, batzuetan, euren artean burrukatzen zuten, guk horretan ez genuen sinesten. Baina gure bidea guk jorratu behar dugu. Guk pentsatzean jokatuko dugula, ez dakit, berdin zait, Silicon Valley edo Israelen, beste batzuk Israelen fijatzen direla, olako baldintzetan jokatuko dugula, nik ez dut uste inoiz jokatuko dugunik. Ez garelako, ez alde bateko amerikarrak edo bestekoak, edo ez garelako jodutarrak. Eta orduan, bakoitza ditu bere ezaugarriak, eta bietan bide batez diru pribatu pilo bat dago sartuta startupetan. Oinarrietako bat, argi dago hori erakarri behar dela, argi geratu delako. Inspiratu nauzue, hori piropu da. Bai, ez da. Enrique Zuazua eta Tontxu Campos inspiratu egin nozue. Eta, ametxei eutxi, zure ilusinuek, bestien ilusinuek bihurtu, eta alda. Ze eslogan ona, bat eskatute hiru emostazuz. Ondo. Tontxu Campos, Enrique Zuazua, mile esker, Enrique abenduen barriro. Barriro. Zaure estan egongo nahi, azkanian zaure tartien fana ingo nahi. Bai. Bueno, Gabonak baino lehen, ez? Gabonak baino lehen. Eta izango dugu beste konbidatu berezi bat, baina ez dugu gaur esango, ez? Ez dugu esango ezer. Jentea egon da dinor, ez? Hori da. Gaurkueri eskerrak emon, hori bai. Tontxu Campos animatu zaralako, gure gonbidapenari bai etxesatiarren, eta ederra izan da aurrez aurre. Ezagutzi telebistatik eta egunkarietatik ezagutzen zintudan eta. Nik bez sinestu egiten du telebista publikoan. Ondo. Aldudan enean. Mix ona egin dugu, zure diskurtsoa.